Kaixo, Eneritz Jenni eta Karmele gara, Zarauzko Montalbertia institutuan ikasten dugu, eta gaueko makillaje bat nola egiten den azalduko dizuegu. Mahai baten ondorengo tresna eta produktuak ezarriko ditugu. Makillaje produktuak, arkatzak, garbitzeko produktuak, kotoia, kotoi makiltxoak eta eskuoialak. Larrua garbitu. Honetarako dugun larru motari dagokion esnea eta tonikoa erabiliko dugu. Ondoren krema hidratatzailea ezarriko dugu oinarri gisa. Krema moduko zuzentzailea erabiliko dugu beharra daukaten zonalde hauetan. Makillaje oinarria uraz bezitako belakiarekin ezarriko dugu. Aukeratutako kolorea bezeroaren larruaren berdina izango da. Ondoren, borlarekin hauts solteak emango ditugu oinarria finkatzeko. Brotxa bat erabiliko dugu hauts gehiegiak kentzeko. Masailak oso puntu garrantzitsuak dira aurpegiaren osaera orokorrean. Tonu ilunarekin masail hezurrak definituko ditugu. Ondoren, tonu argiarekin masail hezur gaineko eremua argiaztatu eta nabarmenduko dugu. Bekainak orraztu ondoren, ilearen kolore berdineko lapitza erabiliko dugu. Ilea falta den eremuak betetzeko eta forma emateko. Begi inguru guztian, arkatz beltzarekin trazu lodi bat egingo dugu, eta lausotu. Beiz koloreko itzala betazaretan ezarriko dugu tonua bateratzeko. Erditik hasita begiaren bukaeraraino itzal gris iluna aplikatuko dugu. Intentsitatea ez galtzeko lausotzerako orduan arinke egingo dugu eta ondoren txanpan kolorea betazal mugikorraren erdian eta lagrimalean aplikatuko dugu. Betileen lerroa itzal beltzarekin intentsifikatuko dugu. Begietako delinetzaile eleta eta betile maskara aplikatuko dugu. Gorri kolore intentsoa esartzerakoan arkatza kolore berekoa izango da. Zehaztasunez Espainiai forma emango diegu. Ondoren Espainietako kolore gorri arkitsuarekin beteko dugu. Laburbilduz, hauek izan dira obraz nagusiak. Materialaren prestaketa, larruaren prestaketa, begizulo, zaldar eta gorriduren arkatz zuzentzailea, makillaje oinarria aplikatu eta finkatu, argi eta ilun volumen zuzentzaileekin masailak nabarmendu, bekainak nabarmendu eta begiak perfilatu, itzalen aplikazioa, begietako delinetzaile likido eta betile maskaren aplikazioa, Espainia perfilatu eta kolorearekin bete, eta azkeneko emaitza.